Egunon eta eskerrik asko ona hurbildu zareten guztion. Mobilizazio sozialak historikoki paper garrantzitsua jokatu izan du jendarte garaikideetan. Gehiengoak artikulatzeko, jendarteak aktibatzeko eta aldaketa handiak lortzeko tresna izan da. Horren adibide bat edo beste denok ezagutu dugu. Litekena da ekimen horien protagonistek une hartan bere ekintzek izan zezaketen eragin historikoaz ez jabetzea. Hala eta guztiz ere, uste osoz borrokatu zuten sinesten zutenagatik. Ezbairi gabe, helburuak errealitate egitea lortzeko orduan, esandako hau faktore erabakigarria da. Sare herritarrak espiritu hori kutsatu nahi dio jendarteari, uste sendo hori alegia. Ideiak argi izanez, konbentziturik egonez, hala uste badugu behintzat, gure helmugak lorgarriak izanez. Horretarako irmotasunez eta ausardiaz, gogor lan egin behar badugu ere. Zentzu horretan, beste urte batzuetan izan bezala, urtarrilaren 14an Bilbo mobilizazio erraldoi batean bihurtzeko deialdia luzatzen dugu. Bilboko urterako mobilizazioa, salbuespeneko zerbait izan dadila. Gure arestiko historiaren bilakaera marka dezan. Euskal jendartearen gehiengoak hainbeste desio duen bake eta elkarbizitza etorkizun bateran. Ezin dugu alde batera utzi, baliatu beharreko une berri baten aurrean aurkitzen garela. Legebiltzar berri bat osatu berri da, osaketa eta gehiengo berriekin. Eta gehiengo berri horiek gauzak aldatzeko balio behar dute. Ezin dugu pentsa denak berdin jarraituko duenik. Gaur bertan, Espainian, legegintzaldi berri bat abiatzen da, erabateko gehiengorik gabe, eta indar politikoen gehiengoa, espetxe politika ere aldatzea beharrezkoa dela uste duena. Jakina, aldaketaren indarrak gehiengoa izatean, Nafarroako legebiltzarrean ere aukerak izan badirela ahaztu gabe. Honen bestez, urrengo urtarrilaren 14ko manifestazioa, inflexio puntu garrantzitsua izan dadin nahi dugu. Lehena eta geroaren artekoa marka dezala. Pasaren urriaren 15ean abiatu genuen aktibazio soziala ziklo berri honetan. Aldean hitzeko konpromisoak piztuko dituen sugar moduko bat izan dadila. Bai maila orokorrean, baita maila lokalean ere. Jardun eremu edo talor bakoitzean, lantegi, ikastetxe eta instituzioetan, kaleetan, futbol zelaietan, edota saskibaloi edota pilota kantxetan. Leku guztietan ikus eta entzun gaitzatela, salatzen dut. Erabakigarria izan behar dela deritzogun ziklo berri bat. Bai Espainiar eta Frantziar kartzeletan giza eskubideen errespetua lortzera begira. Naiz gatazkaren eta bere ondorioen konponbidean aurrera egitera begira ere. Horretarako, jendarte guztiari eginiko deialdian berresten dugu. Eragile sozial, politiko eta sindikal guztiei, instituzioei eta oroar pertsono orori. Esforzuak bikoizteko, borondateak gehitzeko eta ibilbide horri komuna partekatzeko deialdia da, ideologien eta alderdikoen gainetik. Demokrata guztiok badugu batzen gaituen gutxiengo komuna, giza eskubide guztien defentsa bezalako gai unibertsala. Gutariko bakoitzak salatzen dut tresna bere egin behar du. Giza eskubideen, konponbidearen eta bakearen bandera. Guztiok norabide berdinean arraun egin dezagu, kai honetara iritsi ahal izateko. Guztion aleginez, errealitate bihur dezagu, pertsona ugari izanik, leku askotan, gauza txikiak eginez, egungo egoera alda baitezakegu. Honako hau izango da, erabiliko dugun simbolismoa edota koloreen esanahia. Salatzen dut bereizgarri berdeaz, euskal presoen giza eskubideen urraketak salatzeko erabiliko dugu. Zigorren batuketarik eza, isolamendua eta bakartzea, komunikazioen muga eta kontrola, eta finean, hainbeste eta hainbeste eskubide urraketa albidetzen dituen salbuespen legeri bat. Bestetik, salatzen dut bereizgarri horiaz, beraien legea bete dezaten eta gaitz larriak dituzten 10 euskal presoak askarintzaten. Eta azkenik, salatzen dut bereizgarri arrozaz, preso direnen zenideengan hainbeste sufrikari eragiten duen urruntze politika salatzen. Beraz, bultzada berri bat emateko ordua da, oroar, euskal jendartetik eta bereziki alderdi eta instituzioetatik. Behin betikoz, eszenatoki hau gainditzea, guztiok aurre egin beharreko lehentasuna izan behar da. Behin-behineko konponbide eta bake eszenatokirantz aurrera egitea nahi badugu behintzat.
Salatzen dute baditu beharrezko osagaia, euskal presoen eta beraien senideen eskubideen errespetuaren aldeko gehiengo sozial, politiko, sindikal eta instituzionala artikulatzeko, aktibatzeko eta gai hau agendaren erdigunean ipintzeko. Eta ondorioz, gatazka gainditze bidean ikasturte hau erabakigarria izan dadin lortzeko. Eragile bakoitzari dagokio ausnartzea, euskal jendartearen gehiengo handiak eskatzen digun neurriko ekarpena egiteko gai ote den ala ez. Sare herritarra osatzen dugunok argi dugu. Gatazka gainditze bidean ikasturte hau erabakigarria izan dadin aktibazio soziala da gakoetariko bat. Urtarrilaren 14an, 5:30etan, La Casillatik entzun eta sentituko gaituzte. Euskal presoak, Euskal Herria, giza eskubideak, konponbidea, bakea.